hemen daukagu Henryren esperientzia lantzeko beste ariketa bat. Bale, 14. Esaten digutena da haga metaliko bat mugitzen dela eremu uniformean eta eremuarekiko perpendikularra den norabide batean. Ez digute noranzkoa esaten. Nahi nuena zen bi aukera hauek aztertzea. Hau da, hemen daukagu gure eremua, nik aldatzeko egin dut eremua ateratzen dela, bi kasuetan, eta hemen agatxoa mugitzen da eskuinerantz, abiadura, eta beste honetan agatxoa eskerrerantz mugitzen da. Ados? Luzera ezagutzen dugu, 0,2 metro, abiadura ezagutzen dugu, eta eremuaren intentsitatea ere 0,4 Tesla. Nik egingo ditut biak batera, bale? Eta jungo gara alderatzen. Kasu honetan, abiadura positiboa litzateke, beraz, VI. Hemen negatiboa, minus VI. Bi kasuetan, eremua da B bider K, positiboa, ateratzen dela, eta orain kalkulatu behar ditugu indarrak. Orduan, demagun hemen daukagu elektroia. Egin behar deguna, Lorentzen legea aplikatzen baldin badegu, karga, bider abiadura, biderkadura vektoriala B. Zer da aldatzen dena bi kasu hauetan? Bakarrik aldatzen dena da V. Indarrak izango direla norabide berekoak, baina kontrako noranzkoak. Bi hauek alderatuta. Ikus dezagun A aukeran, bale? Izango da karga, izango da elektroiarena, V bider B, bider I vektorial K. I vektorial K egiten baldin badegu litzateke horrela eta da minus J. Orduan hemen elektroia. Kontuz nik horrela idazten detenean, esan nahi dut hemen barruan minusa sartuta dagoela. Ados? Orduan, hau litzateke hemengo indarra. Bai? Kasu honetan, gauza bera egiten dugu, izango genuke karga elektroia barruan negatiboa V bider B, eta orain biderkadura da minus I bider K. Ados, orduan da minus I bider K litzateke J positiboa, eta horregatik J. Eta orain sartuko dugu hemen elektroiaren karga ikurra. Gelditzen zaiguna da, akasuan indar magnetikoa izango dela minus honekin plus J. Eta B kasuan izango da minus plus honekin minus J. Zenbateko modulua daukagu? Biderkadura dau elektroiaren karga, bider abiadura, bider B. Eta honek ematen digu 2,6 bider 10⁻⁻⁰ Newton. Beraz, indar magnetikoa hemen daukazue, hemen da positiboa gorantz, orduan elektroiak hemen pilatuko lirateke, hemen karga negatiboa, hemen karga negatiboaren falta, beraz, positiboa, bai? Beste honetan, elektroiak indar magnetikoa minus J denez, elkartuko ziren alde honetan, beraz, hemen karga negatiboa eta hemen positiboa. Indar magnetikoa hemen positiboa, 2,6 bider 10⁻⁻⁰ J Newton. Honetan, indar magnetikoa minus 2,6 bider 10⁻⁻⁰ J Newton. Modulo berdina, norabide berdina, baina kontrako noranzkoa. Esan degun bezala, hemen kargak mugitzen dira areaka negatiboa, positiboa, orduan hemen bi hauen artean sortuko da potentzial diferentzia bat, hau da, indar elektroeragile bat, hau lotzen baldin badiogu, beste eroale bati, U honetan. Hemen gauza bera, hemen karga negatiboa pilatzen da, hemen positiboa, eta bi puntu hauen artean, potentzial diferentzia sortzen da, hau da, indar elektroeragile bat. Eskatzen digute, era berean, aztertzeko zenbatekoa den, eta nik eskatu dizuet horretaz gain irudikatzeko, sortutako, induzitutako eremu elektrikoa. Orekara iristen garenean, indar guztien batuketa, bai, izango da 0 vektorea. Ze indar dazkagu? Indar magnetikoa eta elektrikoa, eta bien batuketa berdin 0 vektorea. Hemendik ondorioztatzen deguna da F magnetikoa berdin minus F elektrikoa, indar elektrikoa. Bai? Orain arte, normalean egiten genuena zen, edo liburuan ikusi duzutena da, hartzen degula bakarrik moduloak. Adierazpen hau beste modu honetan ere adieraz dezakegu.
elektroiaren karga, bider V vektorial B, berdin minus E induzitua, bider karga elektroia. Bi hauek simplifikatzen ditugu eta horrela ikusten duguna da eremu elektriko induzituaren adierazpena izan daitekela hau, bai, vektorialki. Beraz, minus V vektoriala B. Hori egiten baldin badegu A kasuan eta B kasuan, hemen minus VB biderkadura I vektorial K, hau da minus J, beraz, minus honekin plus VBJ. Berriz, B kasuan daukaguna da minus V vektorial B, izango da V bider B, minus I vektorial K, eta minus I vektorial K, hau da plus J. Orduan, gelditzen dena da minus VBJ. Norabide berdina, modulo berdina, baina kontrako noranzkoa izango dutela. Hemen balioak sartuta, 4 metro segundu bider 0,4 Tesla, emaitza da 1,6 Newton kulonbekoa dela. A kasuan 1,6 J Newton kulonbeko, B kasuan minus 1,6 J Newton kulonbeko. Adierazteko izango genuke hemen E beraka doala eta hemen goraka. Guztiz logikoa, konprobatu behar dugu gure emaitzak logikoak direla. Hemen karga positiboa pilatzen baldin bada eta hemen negatiboa, eremu elektrikoa gogoratu zela, unitate karga positiboak jasango lukeen indarra. Orduan hemen karga positiboa honaka etorriko litzateke, eta hemen gauza bera, hemen daukagu positiboa, karga positiboa, negatiboa, orduan unitate karga positiboak egingo luke areaka, beraz, eremu elektrikoaren intentsitatea areaka doa ere. Ados? Eta bukatzeko, esan dugun bezala, bi hauen artean, bai hemen eta bai hemen, kargen banaketa daukagu eta sortuko da potentzial diferentzia, epsilon. Eta epsilon kalkulatzeko, aplikatzen duguna da delta V izango dela berdin E bider L. Gogoratu eremu elektrikoa ikusten genuenean esaten genuen minus delta V berdin integral E delta R. Baina hemen behar duguna da balio absolutoa. Orduan, hartzen dugu horrela eta emaitza izango litzateke 0,32 volt. Aztertu nahi baldin badegu honetaz gain, hemen sortutako indar elektrikoaren noranzkoa zein litzatekeen, areaka mugitzean ikusten duguna da fluxu magnetikoa handitzen ari dela. Orduan sortutako indar elektroeragileak egin nahi dio bere kausari kontra. Orduan hemen hau ateratzen da. Orduan areaka mugitzen denean gero eta gehiago ateratzen denez, indar elektroeragileak egiten duela da kontra. Orduan izango litzateke horrela. Hori ere egiazta dezakegu positiboa dela hemen eta hemen negatiboa dela ikusita gogoratu intentsitatea adierazten dela karga positiboak nola mugituko lirateke. Jakinda negatiboak direla mugitzen direnak. Hemen hau litzateke induzitutako intentsitatea edo korrontea. Hemen berriz, honeaka mugitzean gertatzen dena da fluxua txikiagotzen ari dela. Induzituriko korronte elektrikoak bere kausari kontra egin nahi dio eta hemen txikiagotzen ari denez, berak egin nahi duena da handiagotu. Orduan litzateke horrela eta induzituriko intentsitatea litzateke hau. Fijatu zaitezte hemen dana alderantziz doala. Abiadura eta abiadura kontra, indar magnetikoa goruntz, indar magnetikoa beruntz. Eremu elektrikoa goruntz, beruntz. Intentsitatea modu honetan, intentsitatea beste modu honetan. Eta hau da dana, edozin zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!